Energia berriztagarriak erabiltzea, energia garbia erabiltzea suposatzen du, agortezina dana, baino oso industrializatuta dagoen gizarte honetan produkzio mugapen handiak ditu, ezta? Hau da, esan nahi dugu, energia sortzen duten energia askotan ez dela nahikoa, ez? Energia asko konsumitzen deulako. Energia berriztagarriek CO2ak, CO2 emisiorik ez dute berotegi efekturik eta beraz, klima aldaketan ere ez dute eragiten. Erronka handiena da azkenen finantziazioa bilatzea, ez? Olako proiektu hauek nahiko potolok izaten die dirutan batez ere, eta orduan, baliabide ekonomikoak behar die, eta horregatik bilatu behar da, ea nundikan topatu baliabide horiek. Eta gainea, die proiektu batzuk eskatzen dutenak aurre proiektu bat itea, ondoren plegu bat atea behar da, lizitazio bat atera behar da, administrazio publikon gaudelako, eta gero instalazio guztia, ez, obra bea. Eta bukatzeko, Iberdrolari baimen eskaera hori, ez, Iberdrolak egie da, demora asko tardatzen do, baimenak ematen, eta orduan zuk egiten duzu instalazioa hasten zea jartzen, baina igual urte bete pasa arte ez daukezu martxan. Kopurua erabakitzen da azaleraren arabera. Hau da, ikusten da teilatuak edo jarri behar duzun azaleraren lehenengo kokapena, porque kokapena oso importantea da, hau da, posible da teilatu izatea handigoa, baino zona baten itzala izatea, edo ez ematea eguzkik eman behar duen bezala, orduan horren araberako izaten da. Eta gero jarri ditugu pixka bat, uste genuen lekutan nun energia gehien kontsumitzen zen, eta beraz hortara bideratu genitzaken, ez? Orduan, guztira 3 instalazio fotovoltaiko egin ditu udalak azken urtetan, azken 3 urtetan esango nuke, eta plaza gainean guztira 152 plaka fotovoltaiko jarri dira, Majori kiroldegian 120, hemen atzen ikusten deun instalazionek 120 plaka dauzka, eta gero zerbitzutako udalbiltegian jarri zien 12 bakarrik, teilatuak gehiagoako etzulako ematen. Egia esan, emaitza onak izaten nahi hau da, esan nahi sortzen duten energia guztia aprobetxatzen da, ez da soberakinik, ez dago soberakinik, esan barra haukegu haintxe bertan martxan daudenak diela Majoriko instalazioa eta udalbiltegikoa, plazako instalazioa bakizue jarrita dago, baino oaindikan ez dau martxan, ez da energia sortzen. Plazakoa izango da bakarra, soberakina izango duna. Horrek esan nahi du, energia zati bat galdu ingo litzatekela edo bestela sarera bota behar dezula. Baina guk ingo deuna da beste eraikin publikotan ondo ingurun dauzken horietara bideratu. Orduan, baita ere kasu berdina izango da, aprobetxatuko da sortzen duten energia guztia. Orduan, emaitzak onak, azkenen Majorin autokontsumorako erabiltzen da, hau da, hemen sortzen den energia, gastatzen den energia estaltzeko, eta horniketak 17% suposatzen du, Majori dauken energia gastukin konparatuta, gutxi da, oso gutxi betetzen da esango genuke gastu energetikoa kasu honetan, baina aurrerantzen jarri ditzakegun beste instalazio batzuk eta horrekin energia gehiago sortu. Eta udalbiltegian esan dezakegu 24 batea iristen dela, orduan nahiko ondo. Beste 160, 160 ez 180 gu jarri beharra daukegu, gure ordaindu behar da igual, baino behintzet 124 igea errekuperatzen. Esan duen bezala hori, 2023 uste jarri genula lehenengo instalazioa, udaleraikin biltegikoa, eta guain beste biak Majorikoa eta plazakoa 24an jarri dira, esan duen bezala, plazakoa falta zaio martxa hartzea, baina hor goaz. Abantaila handina da, sortzen den energia guztia kontsumitu egiten dela eta ez dela sarera botatzen. Azkenen Maitanek esan duen bezala, plazakoak azkenen sortzen duen energia da, erabiltzen dena baino gehiago. Sarea botatzen baldin badego energia hori, Iberdrolak oso gutxi ordaintzen du. Eta gure helburua gehiago zen, hori ondo aprobetxatzea, eta hortarako egin dugu autokontsumo partekatu bat, azkenen beste udaleraikinetara ere banatuko da plaka horietatik sortzen den energia.
delikatuz izango litzeke, gero jakesetxea eta udaletxea erabiliko genituzke. Bai? 3 instalazioetan guztira 274 plaka fotovoltaiko jarri ditu. Maitanek esan duen bezala, Majorin da zerbitzutako udal langileen eraikinen, sortzen den guztia bertan erabiltzen da. Horrez dago soberakinik, azkenen eman dizuen datua, 17% da Majorin, beste energia kontsumitzen dunarekiko 17% ematen du plakak, eta udal eraikinen 24% eta ez da oso berakinik. Plazakon, ez da sortzen den guztia kontsumitu egin nahi deulako, egin deu partekatua, lehen esan dizueten bezala. Eta ez da inongo bateriarik eta zerrez. Hoi da, azkenen soberakina bakarriken plazako instalazioan ukiko genuke, bestetan ez da soberakinik, orduan ez deu behar bateriarik, eta azkenen egokiko iruditu zaigu beste udal eraikinetara ematea sortzen den energia hori, beste udal eraikinetan ere azkenen aigealako energia gutxigo kontsumitzen. Eta gero bateriak ere, orain dela gutxi arte esatezuelako guaintik ez diela oso eraginkorrak, orduan, erabaki deu bateriai gabe eta autokontsumo partekatua egitea plazako instalazioan. Udalak egokatu behar duen papera oso ambiziosoa da, batez ere hori Europa jarritako lege batzuen baitan mugitu barra daukelako, ez? Esan duen bezala oso ambiziosoa, adibide modun Euskadi neutraltasun klimatikoa berandunez 2050 urterako lortzea aurre ikusten da, edo esaten du inberko litzatekela, 2055ean lortzeko beharrezko ahaleginak eginez, orduan, oraindik ez gairitsi, baino data hori ez da hain urruti, ez? Inberra daukagun lan guztie kontutan hartuta. Gero, emisioak 2030 urterako, 2005ekoekin alderatuta, 155 bat murriztuta egon beharko lirateke. 2030erako hortxe da hola, ez? 2030 urtean, 2021 urtearekiko gutxienez energiaren azken kontsumoaren 112 aurreztea baita eskatzen da. Eta 2030erako energia berriztagarriak azken kontsumo energetikoaren gutxieneko 122 izatea. Beraz, ikustezue, azkenen udalak bide hori izan behar du, derrigor, pausok ematen joan behar da derrigor, eta erronka oso handia da eta ambiziosoa esan duen bezala. Neurketa zaie da, badago aplikazio bat, nun azkenen hori ez, Majoriko plaken adibidez kontsumoan neurtzeko laguntzen diguna edo, eta orduan badakigu zenbat energia sortzen da momentu oro eta bar, horrek ematen dizkigu datu batzuk eta horren baitan jakin dezakegu ze ondorio edo ze kalte egiten ari ez garen, klimari edo, baino egie da, ez dala erresa azkenen. Bai esan dezakegu eta hasieran esan deun bezala, energia berriztagarriak CO2 isurketak gutxi sortzen dituztela eta beraz horrek inpaktu gutxiago sortzen duela, ez? Hortikan, hori izango litzateke pixkat baloratzeko bidea. Esango nuke bai eta ez, batzuk klima aldaketari aurre egiteko ekintza bezala ikusten dute, beste batzuk klima aldaketaren arazoari aurre egiteko bezala ez dute ikusten, baina bai beraientzat garrantzitsua, batzutan izan daitekelako baita ere, bakoitzak bidatzen dola bere gastua, edo bere kontsumoa, orduan pentsatu dezake, holako instalazioekin ere pixkanaka, subiranotasuna ere lortzen deula, eta horrek esan nahi du guk energia gutxigo ordaindu genezakela igual etorkizunez, bizkat hortikan igual iruditzen zait, jun daitekela pertsona batzun apostua instalazio hauekiko. Baina dena den, oraindikan iruditzen zait ez daukula kontzientzia gehiegirik edo handirik orokorren hitzein da, ez dut esan nahi, badaude pertsonak, eta gero gaina beste kontu bat. Ze zaila dan, batek igual dauke asmoa horrelako instalazio bat edo etxe nahi do jarri edo etxeko teiatuan, baina bere teiatua edo ez da egokia, edo bizilagunak ez daude ados, orduan horregatik da erresagoa, igual etxe bakarretan bizidien pertsonak edo baserritan eta bar, hoietan bai da ohikoa olako instalazioak ikustea, bazuk erabakitzen dezulako jartzea, ez? Azkenen, orduan horre bai igual bazaude alde, baino ez dezu lortzen hori, bai.
Ba, erreza ez da. Europako diru laguntzak die, ezakit nola esan, a ber, die korapilatxuk eskatzeko momentun, korapilatxuk gero bidean zehar, kontratuak itxako orduan, baita ere diruak justifikatzea aldera, eta ondoren zuriketari dagokionez, ez behin bukatzen dezunen ere lan pila batin behar da, eta txostenakin bar die, aurkeztu gauza pila bat, orduan ez da erresa eta izaten da epe luzeko bidai bat, 2 urte, 3 urte, ez da erresa.